Bueno, impresio hori. Gero... Duela purtxo bat, kontatu apur bat gehiago seminarioa zer zan, zenbat gazte egoten zinen, nun zan eta hori, ez da? Derio. Derio egon zen. Bai, eta... Gazte asko zenko zen edo? Bai, gure kursoan ez dakit eta mar bat ero ginen. Eta gero, beste... ez dakit, 300 bat, ero 400, ero 300 bat olakon bate geudenan. Zelan, gero pentsatzen dezu, lehenengo urteetan ezera kontoratzen ezegaz. Deporta apur bat egiten dezu, futbola, eskupelotan, ero palan, frontoian. Desde zu planteamentua partekoik ez, urtea pasatu ondoren, kontoratzen zera zuk, Maristetatik, zuk erabaki dezule seminariora jotea. Zure erabaki bada. Eta hainbeste denbora gero, barnetegian egonda, sensazioa daukazu, aukeratua izen zarela, esaten dizu bokazioa daukazu, jangoikoak aukeratu zaitu, zertarako, eta orduen apuratea esaten dizu, Kristo hau, bai, zeure burua apur bat gora ipatzen dezu, arro sentitzen zera, jangoikoak aukeratu zaitu, zerbait egiteko, eta jenteen gandik gorako sentitzen zera zerbait, ez? Listo. Aldikara aretan nik uste dut Eleixa pisu handia zuen, eta nik uste dut Durangon instituzioa preziatuena izango zan, ez? Goraipatuena, Eleixa, Paisa. Eta gero ganera gu geunkan seminarian egonda uniforme antzerakoa, beltzi jantzi. Erropa baltza, iluna, barnetegitik kanpo be guken gaure seinalea, ez? Uniforme antzerako bat. Beste batzuk eskolan zeukaten uniformea, ez? Gu kalean be bai, orduen apurra nortasun, beste zeo zer ginen, ez?